Bidasoako eta Oñatiko ikasleak $1 million business lehiaketarako elkartu dira Bidasoako kampusean. Egun osoko ekitaldia izango da eta 100 ikasletik gora arituko dira lehian. Hau lehiaketa gutxi gora bera da, enpresa baten simulazioa 3 urtetakoa. Urtia 4 trimestretan banatzen du, eta orduan egiten duguna da apur bat enpresako funtzio ezberdinen ikuspegi global bat landu, ez? Instrukzio eta pausu konkretu batzu jarraituz, eurak egin behar dabiena da enpresako funtzio guztiak ikusi, erabakiak hartu eta erabaki horien ondorioak implementatu nolabait enpresan. Da pixkat simulatzea enpresa baten egunerokotasuna, estrategikoki zer erabakik hartzen dituzten, finantza aldetik, produktuak nola saltzen dian, eta inolako arriskurik gabeko erabakiak ikasten hartzea. Klasian teorikoki edo ikasten duzun dana praktikan jartzea edo beti da interesgarria, ez? Talde guztiak puntu beretik abiatu diren arren, lehen atsedenean lehia apur bat sumatu dugu. Lehengoko urtean gabiltzen ondien edo aukeraik pikian sartzeko, baina hola jarraitu eskan ikusten egongo dela bai. Nahiko lasai izaten da, apur bat jokuan dinamika hartu arte, baina hortik aurrera lehia hasiko da erabakiak hartzen hasten dien momentuan, eta hor pike pixkat sortuko da, Ikasitakoa praktikan jartzeaz gain, 2 fakultateetako ikasleak elkar ezagutzeko ere balio izan du. Saiatu gara, klasian lagunak inguruan jarten dien horreik, sakabanatzea talde ezberdinetan. Oñati eta Irun artean, orain arte, ez dugu aukeraik euki elkar ezagutzeko, eta nik uste aukera polita dela. Ze azkenen fakultate berdinekok edo, unibertsitateko berdinak izan da, aukera polita eskaintzen du. Por tanto, el ganador de la competición del día de hoy es... Irabazlea izango da, azkenean errentagarritasun ekonomikoa handixena lortzen dauena, bezeroan hazitasun handixena eta langilean hazitasun handixena. 3 irizpide horien arabera, puntuak banatuko ditugu eta puntu gehien lortzen dauenak irabazlea izango da.